Duela urtebete, kafeko hainbat arduradunei ikazaku bana ekarri eta eskari zehatz batzuk egin nizkien. Orain, postasunez esan dezakegu, eskari horietako asko errealitate bihurtu direla. Baina azken urte honetan egoera zailak ere bizi izan dituzue kafen. Akaberako nabeak nire ikatza baino beltzagoa den amiantoz estali ziren langileak arriskoan jarriz. Egoera hau ekidin ez zuten arduradunek ikatza mereziko lukete. Baina gaurkoan mezu positiboan zentratuko gara. Borrokaz lortutako gaien artean, lehen egunetik kontratu finkoekin tailerretako 10 langile eta delineatzaile berrien sarrera dago. Baita titulatuen ordu estren aitortza eta konpentsazioa ere. Hitzarmen bikain bat sinatu berri duzue, soldata igoerak, lanaldi murrizketak, Castejongo lankiden baldintzetan hobekuntzat nabarmenak eta eraikitzen dituzuen tren eder horiek probatzeko gune berri baterako inbertsioa ere lortu duzue. Bejon dizuela. Baina lorpen guztiak ez dire iritsi nik eskatu ditualako. Ez da zuzendaritzako kideen esker zabaltasunarengatik ere. Batzuk kontrakoa aldarrikatzen duten arren, garaipen hauek guztiak zuen guztion kemenari eta borrokari esker lortu dituzue. Eta horretarako ezinbestekoa da langile antolakuntza. Beraz, batzuek merezi duten arren, aurtengoan ez diot inori ikatzik ekarriko. Aurtengoan, langile guztio zoriondu eta zuek erakutsitako bideari nik ere jarraipena emango diot. Sindikaldu! Stop! Gera! Borrokatu! Batzari gaitezen! Sindikatua! Zorionak eta urte berri on kafeko langile guztioi.